Hemen, pixkat esplikatukoet, bluesen da, ez? Bluesak zer daukan pixkat, ez? Bluesa azkenen da mezkla bat bezala, ez? Mezkla bat soinu musikalki hitzein da, musikalki hitzein da, sonido maiorrak eta menorrak nahazteituna, bale? Más o menos, nik askotan hola definitzet, ez? Ze azkenen, adibidez abesti honetan, jotze aukiko nuke eskala pentatoniko maiorra edo menorra. Biak dauzkat erabiltzea, eta inkluso mezklatzea dauzkatez. Eta hor dago pixkat bluesa. Eta gero, baita, karo, askotan gitarra ikastezuneen ez, lehenengotariko eskala, barkatu, lehenengotariko eskala ikasteana da pentatonikoa. Pentatonika da 5 nota dauzkalako, bale? Osa, izango zen, 1, 2, 3, 4, 5. Hoi izango zen pentatonikoa, bale? Eta gero ja errepikatuita. Eta ze pasatzea, karo, astetzeanen ikasten, pues, ez dauzkazu, inoiz ez dezu improvisatu, inoiz ez dezu ez da solo ikatera, ez dezu ez egin, eta tendentzia izatea, eskala gora eta bere aitea ez, eta pentatonikak daukan peligro handina hori da, bale? Pentatonika ondo sonatzea ez da bat erresa, bale? Osa, eskalaik erresena da, baino erabiltzen zaienetarikoa, ondo erabiltzen bintzat. Ordun, ze pasatzea, bluesen asko iteia bendin txiki-txikik, bale? Osa, bendinak dira soka gora iotzea. Nik hartzet puntu baten soka, eta ioitet. Eta honekin itet, nota, tonoz illo, bale? Eta nik daukat kontrola, bale? Hau edo ze instrumentuk ez dauka, adibidez piano baten, hau ezin dezuin, bale? Ze, hemen pasatzea tarteko nota guztitatik, orduan, nik bendina itetenen, afinatu inbardet, bale? Belarriak esatitena, tono bat hilo bat, hoi hilo barko nuke. Karo, zu pasaite marin batzea, ja, desafinatuta dago. Edo ez batze iristen, baita desafinatuta dago, orduan. Bendin baikoitza afinatu inbar da, eta ondo afinatu behar da, ze bestela txirriatu ituta asko. Eta gero, hoi izango zen bendina. Eta bluesen, iteia mikrobendinak deizianak diala notak que están en el limbo pixkat, ¿vale? Osa, ez dao, ez, digamos, trastetan ezingo nuke jot nota hoi, baizik dao bian arten bezala. Bai, adibidez, hau, nik nota hau hartzet, eta pixkat gora iteiot. Bale, baina ez da nota hau, baizik da tarteko bat. Bendin desafinatuak, kaixo, no? Deitu nau, que bueno. Grande, tío, grande. Pap gitar, ez bali batzue jarraitzen, estáis tardando, gitarrizketak, bueno, gero, beak baita iteitu, hola, gitarra erakusteu, euskeraz, abestik eta hola, ikasten egotea baita abesti euskaldunak, un crack. Vale, hoxe, hain izan esaten, bendin txiki hauek, hoiek emateie bizia bluesai, vale? Orduan, ez da iguala, imaginatu, nik itetela holako zerbait, vale? Jarrikoet gertutikan, vale? Ez da iguala hoi, honekiko. Vale, berriro, Hau izango azan, ezer bendina normala inda. Eta gero. Eta horrek ematio bluesan. Hor baita. Bai, bluesen asko errepikatzea, leku ezberdinetan gauzak errepikatzea. Bai, hoiek brutala, ja. Baita indaiteke hemen, adibidez. Bendin horiek
netzako dena dia bluesen. Osa, hoiek gabe zaila espresatzea, ez? Gaur egun hauetako, esker mila, Ander, ire kanalake pozearra ematezik. Ai, eskerrik asko. Gaur egun hauetako baten, gitarra eskun koinziditziaken. Eta direkto osoa traeko jat. Ondo segi diteo, venga, gero arte. Vale, orduan, hartuko etor bukaera, eta jokoet pixkat, kontuatzeko, ingoitut bi moduk, vale? Bi moduk. Pentatonika gora eta bera izango zan. Vale, bendin gabe eta ezer, pentatonika. Vale, hau izango zan. Osea, hasieran normala dan bezala, ikasten aizanen ateatzen zaizuna, vale? Osea, ikasizu eskala gora eta bera, pues hoi ateatzen zaizu, ez? Baina, pixkanak atzoaz, solok ikasten, o frasek ikasten, vale? Asko ikastia frasek baita. Frasek dira, zati motzak, nun erabilitzazkezun edozein momentutan. Eta hoxe, guain ingoet berdina, baina ja bendinak eta sartzen. Dia, beha idaiten. Entzute dituzu bendin txikioiek? Denbora guzti nahi da erabiltzen, bale? Eta behaiek dia, nunca mejor dicho, los reyes del blues, bale? Orduan, behaien gandik ez batzu ikasten, pues nundikan ikasiko zu. Orduan, oso importantea blueseko mitikoi saiatzea imitatzen eta hor lenguaje asko ikastea, ez?